Ekin eta bultza askatasunera dinamika aurkeztu dugu, hain zuzen egungo euskal gazteria independentistak duen egiteko hori mahai gainean jartzeko eta udan ere bultza egiten jarraitzeko. Paralelismo hori egin nahi izan dugu, iruditzen zaigulako belaunaldi bezala txiki eta otaegik eta guk izan dezakegun erronka antzekotasunak izan ditzakela ikuspegi horretatik, eta bestalde urte hurren borobila ere badelako eta efemeride hori baliatu nahi izan dugulak. Guretzako, bi kide hauek esan behar da erregimen frankistak erail zituela, bi gazte independentista izateagatik erail zituztela, fusilatu zituztela, eta iruditzen zaigu gazteria honek, belaunaldi honek bere garaian egin zuela autu bat, izan zela frankismoaren garailatz batean, gerra osteko testuinguru batean, Euskal Herriaren izatea zalantzan zegoen momentu batean, nazio biziberritze bat proposatu zuten, gazte hauek herri honen lekuko hartu zuten eta pausu bat aurrera eman zuten. Azpimarratu behar da, gazte belaunaldi horren borrokak aurrera egin zuela, eta egungo testuinguruan iruditzen zaigu gazteok badugula egiteko hori ere. Testuingurua erabat aldatu da, eta desberdintasun Euskal Herrian bizi dugu testuinguru bat, zinetan gure belaunaldiak agian ez duen bizi gatazkaren momentu bat, baina gatazkaren ondorioak pairatu dituen belaunaldia gara, testuinguru globala ere aldatu da, eta horrek gure herria egoera konkretu batean kokatzen du, eta horren guztiaren aurrean iruditzen zaigu gure egitekoa ere badela, belaunaldi gisa dugun erronka badela, nazio biziberritze berri bat abiatzea. Dena den, azaldu dudan honengatik, ez dugu ikuspegi historizista batekin landu nahi, baizik eta bultzada moduan eta aurrera egiteko helduleku moduan baliatu nahi dugu. Joan den ikasturtean mobilizazio arrakastatsua izan zen, irailaren 8koa, estropadetako 2. igandekoa, eta espero dugu, sentsazio berdinekin edo geratzea, gu gogotsu gaude, udarako planak baditugu, ikasturte honetan ere erakutsi dugu behin baino gehiagotan indarra dugula, bai irailak 8ko mobilizazioarekin, bai urrikoarekin Tafallan, baita herrietan egin diren ekimenetan edota topagunean bertan. Beraz, espektatiba horiekin lanean jarraitzeko gogoz eta ikusiko dugu elkar irailaren 14an, espero. Guzti hauekin aditzen gara, Amaiur Egurrola, Erneko bozeramale, eskerrik asko gurean izateagatik. Mila esker.